Egun on danori, eta ongi etorriak, ohiko osoko bilkura honetara. Aztergaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2022ko urriaren 28ko osoko bilkuraren akta onartzea hala badagokio. Hau batez onartzen da? Hau batez onartzen da. Bigarren puntua, Amorit Etxanoko udaleko 2023ko lanpostuen zerrenda onartzea. Gai hau langileria batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, zozer esatekorik, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. Hirugarren puntua, Amorit Etxanoko udaleko 2023ko aurrekontu plantilla onartzea. Hau ere, langileria batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. Laugarren puntua, 2022 urterako 1,5 soldata igoera. Hau ere, langile batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. Bosgarren puntua, Amorit Etxanoko udalaren 2023ko aurrekontu orokorraren hasierako onarpena. Honek prozedura luzea eduki du, urtero lez, eta ogasun zinegotzia den Miren Martirenari emango diotitza. Eskerrik asko Andoni, egunon guztioi. Gaur azarako 25, 2023ko aurrekontu orokorra daukagu eztabaidagai, eta hala badagokio onartuko dugu. Pixka bat esplikatuko ditut aurrekontuaren nondik norakoak, batzuk badakizue, batzorretan jorratutakoak, baina bestei begira. Aurtengo kasuan, 2023ko aurrekontu osoa planteatzen dena, da lehen urtekoa baino ia 7% altuagoa, guztira 33.456.350 eurokoa da. Diru sarreren aldetikan, iturri nagusiak dira diru sarrera arruntak 32 milioi basatxo, eta hauek finantzatzen dituzte bai gastu arrunta, diala ia 28 milioi, maileguaren amortizazio kuota, 2020ko udalkutxaren likidazio negatiboaren itzulketa, honekin aurten bukatuko genukela, eta baita inbertsioaren zati bat ere. Kapital sarrerak milioi bat euro baino pixka bat gehiago finantzatzen dute inbertsioak. Jarduera ardatz nagusiak dira bizi dugun krisi energetikoaren kontestu honetan gizarte kohesioa eta erresilientzia ekonomikoa lehentasunezko helburu gisa. Bigarren helburua adierazle makroekonomiko guztiek aktibitate ekonomikoen kontrakzioa aurreikusten duten momentu honetan, gizarte ekintzako partidak indartzen ditugu. Hirugarrena, merkataritza txikiak, profesional liberalek eta ostalaritzak pizgarriak berrituzte 2023 urteari bermeekin aurre egin alizateko, eta horretarako egingo da Amore Bonoen atala handitu. Gutxi gora bera, espero dana da 600.000 eurotik gorako eragin ekonomikoa izatea udalerrian. Udalerriko langabei lana aurkitzen laguntzeko enplegu plan integralaren aldeko apostua egiten jarraituko dugu. Gainera, elkarte sareak ohiko jardurak egiteko beharrezko diru laguntzak ere izaten jarraituko dute, eta hor, badaude Amorebita esedek kirol elkarteak oinarrezko futbolerako diru laguntza berreskuratuko dute, eta baita ere Soziedad Ziklistari diru laguntza gehigarri bat emango zaio beste lasterketa bat berreskuratzeko. Auzoetan eta udalerriko beste eremu batzuetan inbertituko da, lurraldeako esinatzen jarraitzeko. Klima aldaketa ez dugu aztu nahi, eta hortarako borrokan, horren aurkako borrokan, gure konpromisoarekin jarraituko dugu, eta hainbat ekintza egiten dira urtero, eta adibidez eraikin publikoetan energia berriztagarriak ezartzea, argiak berritzen jarraitzea, eraikin publikoetan zein argiteria publikoan ekonomia zirkularra bultzatzea azkenean. Eta gainera Amorebita Etxano referente kulturala da, eta horretan izaten jarraitzea nahi dugu, eta 2023an kultura agenda zabala eskaintzen jarraitzeko, hainbat baliabide gehiagotu dira.
etengabeko hobekuntza, herritarrei zerbitzurik onenak emateko lantresna gisa dugu beste helburuetako bat, eta horretan administrazio elektronikoa erabat ezarri ahal izango dugu, eta horrekin, bai herriko langileen kolektiboaren zerbitzu publikoaren konpromiso irmoarekin kudeak eta bizkorragoa eta zerbitzu hobea ematen saiatuko. Eta azkenik 22an hiri antolamentuko plan orokorrari hasierako onespena eman diogu, eta beste urrats bat emango dugu hasierako onespenekin urrengo 5 urteetan gure udalerriari eutxiko dioten zutabeak sendotzen jarraitzeko. Gastuak arloka edo esan da, gutxi gora bera badakizue udalerria beti izaten degula antolaketa, lurraldea eta hiritargoan banatzen degula. Ia 33 milioi pasatxo horretatik 18 milioi baino pixka bat gehiago izango lirateke hiritargo arloari zuzendutakoak, herena 11 milioi lurraldeari eta aldiz udalaren antolakuntzari 4 milioi pasatxo. Aurrekontu parte hartzaileei dagokionean, beste batzuetan bezala aurtengoan ere konpromisoa zegon egiteko inbertsioen 25%, 830.000 euro gutxienez, eta eskertu behar da herritarrek egindako parte hartzea, oso aberasgarria izan da, eta guztira 261 proposamen helarazi dira. Eta berriro ere esan eskerrik beroena bai banakako herritarrei zein taldekakoei egindako ekarpenengatikan. Hoietatik batzuk, ekarpen horietako batzuk 22an zehar egin ahal izan dira, eta beste batzuk 23ra txertatu dira aurrekontuetan. Honen, barneratutako ekintza guztien artean, 1.878.000 euro baino pixka bat gehiago eratorri dira. Inbertsioei dagokien alorrean, inbertsio planean isladatuta agertzen dira, kapituloaren guztizkoa dira 4.728.000, lehen urtekoa baino ia 345.000 euro gehiago. Alde batetik dago Urgozok kiroldegiaren proiektuarekin jarraitza, eta honek jada aldez aurretikan 23rako eta 24 ekitaldietarako konpromezu kredito batzuk zeuzkaten, eta horiekin jarraitzen da. Gainera, herri jasangarriago bat izan eta energia berriztatzaileei bultzada emateko helburuarekin 320.000 euroko inbertsio egingo da udaleraikinetan eguzki panelak jartzeko. Jauregizar auzoaren urbanizaziorako ere 600.000 euro aurrikusi da 23rako eta 24rako 700.000ko konpromezu kreditua planteatzen da, eta gainea Altzibarra auzoko saneamendu sarea eta Nafarroa zentroko beko solairuaren erreforma ere ezin diaztu inbertsioen atal honetan. Jarraitu dugun prozesuan inguruan, Andonik komentatu duen bezala beste urteetako eskema berdintxua eginda, udal talde guztien proposamenak jaso nahiean eta udal batzorretako prozesuak ere betiko eskema izan da, ez? Hasi ginen lanean urriaren 19an batzordean komentatu genuen zein izango zen egutegia, eta egin genituen bai alderdi politikoekin batzorde desberdinak, bilera desberdinak, gehi batzordeak. Lehenengo zenbakiak eman genituen urriaren 26ko batzordean, eta hor behin eduki genitunean diru sarrera iturri guztien zenbateko guztiak, talde guzti eman zitzaien, prozesuarekin jarraitu alizateko eta proposamen guztiak egiteko guztiok informazio berarekin. Eta helburu bakarra izan da, guztien proposamenak jaso eta txertatu alizatea azken proposamen honetan, eta hori da pasadan ostiralean batzordean, asteazkenetan egiten dugu normalean, ostiralera pasa genuen guztion proposamenekin bozkatu alizateko gaur ekartzeko honea
diktamenatutako emaitza. Eskerrak eman nahi nizkieke, bai, aurrekontu honetan parte hartu duten pertsona guztiei, herritar eta talde guztiei prozesu parte hartzaileetan parte hartu izanagatik eta beraien ekarpenak egiteagatikan, baita ere jasotako proposamenak oso aberasgarriak izan dira, nik uste alderdi guztiei lagundu digutela eta baita ere udal teknikari guztiei proposamenak egiterako momentuan, alderdien artean egondako giroa beti bezala patxadazkoa eta honean egin degula azpimarratu nahiko nuke eta danei eskertu zuen proposamenak. Elkarlanean izateko giroa egokia izan da eta planteamendu desberdinak aztertu ditugu. Barkatu. Baita ere, eskertu nahi nieke, sail guztietako teknikari egin duten lan guztiagatikan, zinegotzi guztiei zuen lanangatikan eta esfortzuangatikan, eta baita ere ezin detaztu, diruzaintza eta kontu hartzaietzako jendea, hor ere lan ikaragarri egin dezutelako, batez ere badakit Amaia eta Lesi beti bezala mareatu zaituztegula danok, eta eskerrik asko berriz zuen pazientziangatikan eta lanangatikan, eta beti bezala azkeneko momentuan saiatzen geha azkarrago ibiltzen danok, zuei lana errazteko eta epeak pixkat luzatzeko, baina horten pare bat egun gehixio eman dizkiezuegu, baina beti bezala azkenean ibiltzen geha. Beraz, eskerrik asko, espero dut gaurko onarpen honekin, eta onarpena balima dagokio, abenduak 31erako indarrean eukitzea aurrekontuak, eta urtarriak batean berriekin asializatea. Eta horregaitik, eskerrik asko guztiei. Eskerrik asko, Miren, bai, Ander, parkatu. Parkatu. Egunon itxasu eta parkatu, Lasai. Egunon guztioi, lehenengo eta behin eta azteko, eskerrak eman udaletxeko langile eta teknikari guztiei egindako lanagatik, ez da? Ze, askotan inork entzuten eta ikusten ez den lan egiten duzuelako, eta lan hori aurrekontu batzuk aurrera eramateko edo egiteko ezinbestekoa dalako, hori azteko. Eta, zer esan, EH Bilduk 2023-rako aurrekontu propio batzuk prestatzeko asmoa izan du. Udalerriko pertsona guztiengana iritsiko ziren aurrekontu batzuk, eta jendearen ongizatea nagusitoko zuenak. Baina, zoritxarrez, horretarako edukia prestatzeko informazio osoa ezaigu azken ordura arte eman. Lehenengo datuak, esan dozu moduan, heldu zitzaigun urriaren 26an. Azkenak, azaroaren 16an. Eta diktamena azaroaren 19an. Eta gaur hemen gaude. Eta ezinezkoa esan zaigu garaiz eta behar bezala aurkestea. Hala ere, ez dugu nahi izan prozesu hau gelditu. EH Bilduk jakin badakigulako zein den gure erantzunkizuna. Gu botere alternatiba izateko bokazioa dugulako. Eta gobernu taldearen aurrekontuaren asmoa ere ezagutzen dugulako, gurearekin zerikusi handirik ez duena, eta akordio batera heltzea ezinezkoa zalako. Beraz, Zornotzako eragile eta elkartekin egon eta gero, hauek dira, gaingeroki EH Bilduk herritarrei egiten dizkien proposamenen zertzela bada batzuk. Alde batetik eta azteko ongizatetik, ez da? Guk ikusten genuen 300.000 euroko partida handitzea, ez da? Zertarako, gizarte langile lanpostu finko bat gehiago sortzeko, zerbitzu psikologiko bat sortu ikastetxe eta familientzako, gizarte larrialdietako kopuru handitzeko, elektrizitate eta gaza ordaintzeko laguntza partida bat sortzeko. Inguru giroan, esandako guzti horri, gehitu, handiago ikusten gendun, 200.000 eurotik gora. Zertarako, teknikari bat eta administrari bat gehiago, egindako ikerketak aztertu eta gero
proiektu ezberdinak aurrera eramateko. Otsailaren 21-ko 4/2019ko Euskal Autonomia Erkidegoko jasangarritasun energetikoari buruzko legea betetzeko. Horretarako egon behar ziren estrategia energetiko bat aurrera eramateko eta burujabetza energetikoa helburu izateko. Badakigu, aurton, azkenengo momentuan inbertsioetako 320.000 euro hoieko inbertsio heldu zitzaigula, justu 23an edo azaroaren 16an heldu zitzaigula. Horren berri uki gendun, orduntxe. Hori ondo ikusten dugu. Baina hori gitxi da, hori da partxe bat. Eta guk nahi duguna da proiektu oso batein. Gero, auzo desberdinetan, birziklatzeko kontenedor ezberdinak jartzeko eta hainbat gauza. Gero, aprobetxamendu urbanistikoa eta udal ondarearen inguruan. Suskidura batzutatik jasotzen den 15% ez monetarizatzea, ez saltzea. Behar izanetarako gordetzea. Etxe bizitza sozialak, lokalak, enpresen azitegia. Eta hor batez ere dekoguz hortengorako bi suskidura. Unidad de ejecuzione 560.000 euro eta Carmenen 100.000 eurokoak. Horrek etxe bizitzara bideratuta. Ondare naturalaren inguruan, aisialdirako eremu eta mendilurrak erosi. Hortengorako 150.000 euro gitxienez. Eta gero, beste inbertsio batzutarako, autokarabana parkin bat egiteko proiektua egin, karpa baten erosketa, horren beste erabiltzen dana, eta gero, betiko lez esaten duen moduan bebai, zelai eta parkinaren izaera errotatorio hori. Zer ez dugun ikusten, eta gero ganera enoan larregi sartzen hemen, ze gero badaukagu beste puntu baten, hasiko gana Urgozoren inguruan eta hitz egingo dugula, ez da? Horretaz nik uste dut, guk badakizu zein dan gure ikuspuntua horren inguruan, eta orduan, eta EH Bilduren partetik, aurrekontuetan beste alderdi politikoen proiektu eta egitasmoekin ados gaude. Ondo ikusten dugu, eta beste batzuk, orokorrean, eta herriaren onugaragarriek diren proiektuekin bat egiten jarraituko dugu, urtero lez, orain arte bezala. Ondo ikusten ditugunak eta ikusten dugunak herriaren ongizaterako direna, noski, zelan ez. Azkenean, segaitik, herri bat egiteko, denon implikazioa eta parte hartzea ezinbestekoa dalako. Hau guztia esan da, apurtxo zer zela da hauekin, eta larregi sartu barik uste dut argi geratu dela EH Bilduren boska aurrekontu hauei ez da, ezetza. Gobernu taldeak aurkezten dituen aurrekontuak ez dire gure aurrekontuak. Ez dira guk osoko bilkura honetara ekarriko genituzkenak. Porlanen gainetik beti herritar guztien ongizatea bermatu behar delako. Eta beti esaten dugun moduan, Zornotzako EH Bildu beti prest herria etengabe hobetzeko. Eskerrik asko Itxaso. Alba, zure gaitza? Egun ondan hori. Eskerrik asko hasi baino lehen, aurrekontuetan lan egiten duzuen dan hori, diru zaintza eta kontu hartzaietza zaietako langilei batez be. Eskerrik asko udal gobernu taldeari eukindaben negoziatzeko prestutasunagaitik, eta beste taldetako bosera maiei gugaz, gure taldeagaz, euren proposamenak partekatzearen. Hauek dire legegintzaldi honetan boskatuko dugu zan azken aurrekontuek, eta zinegotzi moduen nire azkenak behizetea espero dut. Ia nire koalizioko norbaitek entzuten duztan ametik. Eta pen handiz ez esko amongo dugu aurton be. Eta dinot pen handiz, atzera begiratute oso legegintzaldi lasaia eta bare haukin dugu, ez da gure kudeak eta eredua izan, baina alkateak asko erraztu da gure politika lana, eta hori gora ipatzekoa da, ez da udaletxe guztietan alan emoten. Hau esan da, gure proposamenak aurkeztu genizkien Ogasun Saileko zinegotziari, Mireni eta alkatea berari. Gizarte zerbitzuen itxaron epea 7 astetatik 2 murrizteko helburuarekin beharrezko inbertsioa egitea. Hemen martxan dago gizarte langile baten kontratazioa, baina guk ez dugu uste nahikoa izango denik itxaron zerrenda behar da moduen jeisteko. Etxe bizitza arlorako beste 2 proposamen,
etxe bizitzak berrizteko laguntzak, Next Generation eta beste batzuk kudeatzeko informazio kanpaina bat zabaldu eta hauek hobetzeko udal partida bat sortzea. Etxe bizitza inguruko urrengo proposamena ongietorri errefusiatuak taldearen ideia izan zen, alde batetik etxetik ateratzeko zailtasunak dituzten auzokideak eta bestetik etxe duina aurkitzeko zailtasunak dituzten pertsonak kontaktuan jartzea, da ideia eta elkar laguntzan sustatutako proiektu polit bat martxan jartzea. Beste alde batetik, babes zibileko taldeari buelta bat emotea eta hauen formakuntza sustatzeko partida bat sortzea. Gero, Larrea eskolari dagokionez, hainbat proposamen bertako gurasoen elkarteagaz elkarlanean, eskola publikoak extraeskolarrak aurrera ataratzeko dekon espazio faltaren kudeak eta behin betikoz konpondu dadila. Hemen, eskerrak bihotzez Luciano hori eta alkateari gai hau konpontzeko egindo zuen prestutasunagaitik eta egindo zuen lanagaitik. Beko eskolako jantokian sukalde propio instalatzea adibidez, eta goiko eraikineko jantokian zarata minimizatzeko sistema baten instalazioa esartzea. Gure taldea kontziente da udaletxeak eskolan egin dituen konponketa eta hobekuntzetaz azken urteotan, baita herri eskolen eskumena Eusko Jaurlaritzaren dena, eta horregaitik Zornotzan agintean dagoen alderdia Eusko Jaurlaritzan dagoen berdina denaren aukera hartuta, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari erazuzenean eskatzen diogu Zornotzako gobernu taldeari. Behar izan gehienetan ados egon dabe, badaude inbertzioetan guk partekatzen ez duguzan proiektu handiak, eta askotan hitz egin dugu hemen, eta gure baiezko botua ematea eragozten dozku. Hauen artean, gaur beboskatzen den urgozo polikiloldegia beste batzuen artean. Baina lan dabe, gora ipatu egin dan lana, eta eukin duzuen negozatzeko prestutasuna, eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Alba, zuri. Bai, Alicia, zure daitza. Egunon guztioi. Para comenzar, quiero mostrar mi agradecimiento a todo el personal, sin excepción, su trabajo no siempre reconocido ni suficientemente valorado. Siempre una mención para Irune, eskerrik asko. Con este presupuesto que hoy debatimos intentamos volver a la normalidad. Estamos ante el principal documento del Ayuntamiento. Este documento presupone el comportamiento económico a lo largo del año 2023. En el presupuesto es donde se traducen las prioridades que aquí gestionamos en representación de los ciudadanos. En el Partido Socialista nuestra prioridad siempre son las personas. Sabemos que no son buenos tiempos para muchísimos de ellas. Por lo tanto, ahora más que nunca nos toca trabajar por y para ellas. No son tiempos de grandes inversiones, sino de reforzar áreas tan sensibles para la ciudadanía como son acción social y empleo. Desde el Partido Socialista pedimos mantener la partida al alquiler de las y los jóvenes. Se crea una partida para ayudas a la rehabilitación. En muchos edificios que tienen que pasar la ITV, las personas que en ellos viven no se pueden permitir pagar estos casi siempre elevados gastos. Aún tenemos pendientes de anteriores presupuestos varias obras, como son la fase de urbanización de Jaureguizar, una zona lúdica, paso de Zubizagala a Zubipunte. Esperamos y deseamos que en este presupuesto se realicen. Nuestro voto será favorable, pues es el único modo de poder seguir con las inversiones. Así lo venimos haciendo y con ello disfrutamos de un pueblo más humano, más amable, y esto la ciudadanía lo agradece. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Bueno, nik eskerrak emon gura dutxuaz guztioi, geur bukatzen dugu beste ziklo bat, azkenengo agintaldiko zikloa. Egia esan da, alderdi guztiekaz, batzar guztietan, harmonizea oso ona izan da. Bai, Rafa, etxakola heltzen. Bueno, esaten egona zena, sintoniza egon da, berbein dugu, al izan dugu nenean gure ideia konpartitu duguz, geur onartuko duguzan aurrekontuak bez dira Eusko Alderdi Jeltzalearena, baizik eta jasotzen deuz, bai herritarren proposamenak eta bai alderdi guztietako proposamenak, geur Albari eskertu gura dotzat, nigandik esaten dako hitzak ez da ohikoa oposizioko talde batek, alkateatiko lan hitz egitea, beraz, bihotxe ez Alba, eskerrik asko, eskertzen da. Eskerra bebai, nola ez, udal langileri egindako lan guztiagaitik,
eskerrape bai, gobernu taldeko zinegotxiri egindu zuen lan guztioetik, eta bukatzeko alderdi sozialistari eskerrak eman gura dutxu daz. Azken finean, 4 urte honetan, bat beak interesa hundi eukideu Zornotzako auzoak berritzean, eta bai Gizarren, bai Ogen Barrenan, eta datorren urterako Jaure Gizarren bultzada alderdi sozialistaren boskagaz doa. Beste barik, bukatzeko eskerrak guzti hori eta boskatu ingo du. Bai esko botoak, ez eskoak, Zigarren puntura joko dugu, F16 fakturaren zerrenda baliokostzeko eta onartzeko proposamena, espedientea bederatzea, kontu hartzeletzak funtzio ez betetzea. Hau, ogasun batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu. Hau batez onartzen dugu. 7. puntua, behin betiko onartu, Iriulur industrialeko UE13 egikaraetxe unitateko hiruantolamenduko plan berezia. Bueno, hau, Iregintza batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu. Zortzigarren puntua joko dugu, behin betiko onartu Betarragane sektoreko partzelan Urgoso kiroldia eraikitzeko udal proiektua. Bueno, hemen esan egon adostasunik, endok eskatuko zteitza. Ander, zurea daitza. Bai, egun guztioi. A ber, Urgoso saskibaloi kiroldegia. Bueno, egia da, saskibaloi behar dauela espazio bat, momentu honetan Larrako polikiroldegia erabiltzen ari da, beste infrastruktura batzun moduan, eta behar izan horiek, 2017an kontuan hartuta, proiektu bat edo aurkeztu egin zen udaletxean. Eta proiektu hori Betarganean joan berzala, eta 3,5 milioi aurrekontua izango zuena. Baina, zer gertatzen da Betargane? Zer gertatzen da Betargane? Hemen deko Betarganen, baki gortiko oso gatza dala ikustea, baina Betarganen dago iparraldera dago bide bat, Betargan eta Karmen lotuko duena, eta hegoaldera dago Karmelo. Bertan, 3.500 metro kargatu dauz, eta hori hor polikiroldegi bat sartzeko egia leku txikia edo estua da. Bai? Hortik hasi behar gara, eta hor dago batez ere arazoa. Orduan, arazoa ikusita, eta ikusita lekua ez dala handia, Saskibaloikin batera proiektu barri bat aurkeztu zen. Eta hori egokitzat ikusten dugu, ze azkenean interesa dekien erakunde edo pertsonek parte hartu behar dabelako udaletxeko proiektuan. Eta aurkeztu inozkuen proiektu hau. Bai, hemen hobekuntza desente egin ziren, baita Saskibaloitik aparte egingo diren beste ekintza batzuetarako prestatuta egongo dan polikiloldegi bat edo leku bat izango sana, baina ikusten dugu hemen Saskibaloia nagusia jokatutan da benean, grada batzu behar dabe eta hor kopuru bat joaten gara partidok ikustera, askotan 1000 inguru pertsona joaten gara partidok ikustera, eta horretarako grada batzuk egokitu behar ziren. Baina, karo, leku hain gitxia izan da, aparte, grada hauek retraktilak jarri behar izan ziren. Hau da, mugidu edo behar ziren gradak dira. Eta horretara, gero eurek eta gaztetxuak eta umetxuak entrenatzeko 3 saskibaloi kanpo eukingo dituena. Eta honek ekarri dau, 3,5 milioi erditik 6,5 milioi erdira pasatzea. 6,5 milioi erdi. Eta gero, hori gitzi espalitz, eta beharrezkoa dalako, inguruan urbanizazio bat doa. Eta orain dela gitzi, esleitu eginda urbanizazio horrek erango duen
arkitektura edo ingenieritza enpresa. Eta sobre horretan, ikusi gendun, 1.000.000 eta piku joango dala horren inguruan egongo dan urbanizazioa. Guztira, 8.000.000 euroko polikiroldegi bat egingo dugu batez ere saskibaloia, badakigu beste kirol elkarte batzuk eta beste elkarte batzuk erabiliko dabela, noski, baina batez ere saskibaloiri bideratuta. Baina hori esan da, zein da errealitatea? Errealitatea da, momentu honetan, saskibaloia, erabiltzen dau iserbekoa. Erabiltzen dau larra, eta larra baldintzatuz beste talde batzuk jokatuteko edo kirol jarduera egiteko baldintzatuz. Asko gainera. Erabiltzen du ere larrako estaldura, larrako eskolako estaldura erabiltzen dau, eta badakigu oso erabili duela Carmengo Amaren espazioak eta baita Karmelonak ere. Bale, kentzen dugu, dua betaraganera, eta, emoten dugu horrekin, libratuko dala larra, eta larra beste kirol batzuetarako balioa izango du, ezta? Baina, gertatzen dana da, momentu honetan, apoan, aurreikusten da, edo aurreikusten dozue, iserbekoa polikiroldegia botain behar dala eta etxeak egin behar direla. Hortaz, saskibaloiak galtzen du beste espazio bat. Zer gertatuko da? Egingo dugu polikiroldegia hau 8.000.000 eta euro gastatu ondoren eta oraindik saskibaloia ez deuz eukiko asetute bere behar izanak. Beharko dauz espazio gehiago. Zeintzuk berrirore larrako polikiroldegia. Orduan, hau dana ikusita, zein da EH Bilduk egiten duen planteamentua. Aprobetxatuz, apuan gauzela, badekugu hemen espazio batzuk aprobetxatu aldirenak kirol instalazioak egiteko. Eta zeintzu dira espazio horiek? Espazio horiek guk ikusten dugunak, eta uste dut hori konpartituen beharko duguna danok, ez da bakarrik EH Bildu, baita EH Bildu proposena botaten dugu, baina gero uste lanketa guztion artean izan behar dela, hemen proposatzen dugu, dekugu iser, 32.000 metro karratu gaz, nun apoak esaten dugu, 84 etxe bizitza joango direla, eta dekugu batez ere, balet poligonoren ostean, bi gune oso interesgarriak, bereziko etxe. Bereziko etxe bat, etxe bizitza doazenak, 103 eta bereziko etxe bi. Bertan, 30.000 metro karratu ia jarduera mistorako. Orduen, bi gune hauek kontuan hartuta, daukagu 60.000 metro karratu erabiltzeko instalazio desberdinak ipinteko. Eta hori dau EH Bilduk, apori, gero egin du berba honetaz, apori egiten dutzen ekarpena. Erabili espazio hau kirol instalazio, behar duguzan kirol instalazio egoki batzuk egiteko. Ze instalazio, ze behar deu, saskibaloia noski baietz. Noski, zenbat, bat edo kantxabi, ikusi aztertu beharko dugu. Futbola beteta dago kanpo futbola guztiak. Urritxe izan ezik, astean, bi astetik behin jolastuten dana. Baina, zer dekogu baita ere? Dekogu rugbi. Dekogu baita ere, ontsa sortu diren hainbet eta hainbet kirolak, hokei. Herria, emoten deu, gorantza doala, haunditzen doala. Baliteke laster, beste
kirol batzuk egotea, eta logikoa da, dana ez da saskibaloia, ez futbola, eskubaloia, voleibola, padela, tenisa. Guk iten du planteamento da, hau erabiltzea, apurka-apurka denon oneritziaz, kirol instalazio egoki batzuk egitea. Eta horretarako, geur, eskatuten dugu, proiektu honen luzapena edo moratoria. Ez baldintzatzeko 8 milioi euro hiek, hemendik 6 hilabetera osatuko dan edo egongo dan udalbatza. Zeren eta honekin eta baldintzapen honekin, kriston ondorioak eukingo dugu zetorkizun baten, eta esan duten moduan, ez deu asetuko saskibaloik dekon zorionez bere behar izanak. Orduen, plantamentu hau, zabali dago, guztion artean eta kirol elkarte desberdin artean garatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander, beste dono oso zer esatekorik. Bueno, nik ez naz asko sartuko, baina gauza pare bat bai itzi gura du klaru. Gaur egunean, nire erantzunkizuna eta zure erantzunkizuna apoari buruz berdina da. Bizok berdina boskatu gendu. Argi geratzeko. Emoten deu, hemen apoa, ez dakino ez, hau batez onartu genduen apoa, hasiera batean. Beraz, erantzunkizuna berdina daukogu. Eta hori da, emetik aurrera, engo dan lana. Ni aurkeztu nintzen, zerrenda baten buru, hauteskunde batzuetara, Urgoso kiroldegiaz. Beraz, uste dut, gehiengo absolutua ataran ebanean, jenteak babestu ebala nik Urgoso proiektu aurrera eramatea. Beraz, ez dut ikusten arrazorik moroteria bat egoteko. Eta beste guztira ena sartuko. Azkenien, kristaleko bola ataratzen, azten gara ataratzen, eta gero, etorkizuen ez dakigu zer gertatuko da. Beste barik. Ez bakarrik esan, apoari hasiera boskatu gendun. Lehenengo onarpena, ontze egingo diren iradokizun, aportazio eta edota alegazioaren ostean joango da, horre etorriko da, lehenengo onarpena. Momentuz gu boskatu dugu hasiera, hasi behar zan apoa. Benetan, ja, eredu batzuk, edo behintzat ikusite lurzoru aldaketa batzuk, ikusita aurrera egin behar gendula. Argi dago, ez da guk aukesten du edo aurrikusten dugun aporik onena, edo planamentuarik onena, baina hasiera bat emon mariako, eta guk eman gendun baietz hasiera horri, gero etorriko da, lehenengo onarpena, eta gero behinbetiko onarpena. Horri ikusiko dugu, zintzu dien guztion, desadostasunak, eta igual adostasunak, kontuz. Orduen, nik uste dut, EH Bilduk eman zuela baietza hasierari, hasi behar zalako, beti kritikatu egin gendun, atzerapena hori etorri zen momentua, eta orain lanketa sakon bat dator horretan. Eta ez da kristal bola bat eukitea, da ontxe bertan ikustea segertatzen da. Osea, ez da behar etorkizunan, ontxe momentuen ikusten da, saskibaloi dekozen behar izanak. Bueno, hasiera batean, hau batez onartu genduen. Boskatzera jongo gara. Bai esko botoak, ez eskoak, Bederatzigarren puntua joko dugu, hau aurrerakoekin lotuta doa, onartu Urgoso kiroldegian udal proiektua jasotako lana kontratatzeko espedientea. Boskatu engo dugu orduan zuzenean? Venga, boskatu engo dugu. Bai esko botoak, ez eskoak, 10. puntua, onartu Aztepe eta Labainerako hondakin uren araztegiak ustiatu eta mantentzelanetako zerbitzua eta mobitetxanako lehen mailako saneamendu sareana kontratatzeko espedientea. Hau batzordean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zala, hau batez onartuko dugu? Hau batez onartzen da. 11. puntura joko dugu, Amoreitetxanoko udalaren 2023ko aurrekontu orokorraren egonkortasun txostenaren zor publikoaren helburuaren eta gastu arauaren berri ematea.
Bueno, normaltasunaz doala dana, ugasun batzordean kontu emon zan, eta, bueno, alan jarraitu daila. 11. puntua, 2022ko udal aurrekontuko gastu eta sarreren gauzatxaren kontu ematea osoko bilkurari. Eta baita, 2022ko hirugarren hiruhilekoari dagozkion diruzaintzaren mugimendu eta egoeraren berri eta ordaintzeko epeak BTH buruzko hiruhilean behingo txostena. Indikadorea betetzen ari dela eta normaltasunez ari garela urte aurrera eramaten. 12. puntura joko dugu, ondokoen ezkontza zibilak egiteko alkateen eskumen askerritu izana. Toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legearen 21 eta 3 artikuluri, eta udal araubide organikoaren 76 artikuluri lotuta kode zibilaren 51 artikuluak, eta toki erakundearen antolaketa, jarduera eta erregimen juridikoari buruzko arauaren 54 artikuluak ematen dizkidaten eskudantzez baleturik, ondorengo erabakia hartu dut. Amaia Aurrekotxea Irigoraz, Amoite Etxanoko udaleko zinegotzi Andrearen esku ustea, ondorengo eskontza baimentzeko almena. Gontzal de la Huerta Fernández eta Iune de Velasco Egiluz. Hauek urriaren 29an eskondu ziren eguerdiko 12etan. Bigarrena, udalbatzari une berri ematea, eta hirugarrena Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. 14. puntua, alkateak eskortuta, toki gobernuko batzordeak hartutako erabakien berri ematea, azken udalbatzatik, 12 erabaki hartu diderea. 15. puntura joko dugu, azoren 25ko adierazpen instituzionala, emakumeen aurkako indarkeria ezabateko guna, ongizarteko zinegotziari, Ainhoa, zurea ditza. Egun ondanei. Sexu jazarpena eta emakumeen aurkako beste sexu indarkeria mota batzuk espazio publikoetan. Azaroren 25ean emakumeen beraien eskubidea aldarrikatu nahi dugu. Espazio publikoa berdintasun baldintzetan erabiltzeko eta hoiez gozatzeko herritartasun osoari dagokien eskubideak bermatze aldera. Hitz batez, norberaren askatasun individual eta kolektiboaren garapena bermatzea. Emakume askok aurrerapenak lortu dituzte, banaka egindako ahalegin tematiaren bidez. Bai eta mugimendu feministek eta beste erakunde batzuek egindako lanaren bidez ere. Espazio publikoak eta pribatuak gizonen eta emakumeen artean banatzeko dikotomia gainditzeko helburuarekin. Hala ere, bi aldeen arteko desberdintasuna agerikoa da oraindik. Batzuek eta besteek bizitza publikoan parte hartzeko izan dezaketen erabileran, bai eta gure hirietako eta herrietako kalez gozatzeko eta haiez jabetzeko orduan ere. Berdintasunezko erabilera, hori murrizten duten mekanismoan hitzen artean, sexu indarkerian jarri nahi dugu fokua. Izan ere, mundu osoko emakumeak eta neskatilak espazio publikoan sufritzen ari dira. Emakumeen eta nesken aurkako sexu indarkeria, indarkeria matxista normalizatuaren testu inguruan. Helburu argia du, funtzio sozial zehatz bat, emakumeak kontrolatzea eta haien askatasuna murriztea, hain zuzen ere. Zehazki, jai eta izialdi testu inguruetan, gertatzen den sexu indarkeriak emakumeen sexualitatea kontrolatzeko funtzio hori betetzen du. Era berean, haien nahia, gorputza, mugikortasuna, espazio publikoko okupazioa, gizarte harremanak eta berdintasun baldintzetan gozatzeko eskubideak kontrolatzea ere. Beraz, euskal politika publikoen eta administrazioen betebeharra eta helburua da, eskura dituen estrategia eta mekanismo guztiak sustatzea. Emakumeek eta neskek bere herritartasun osoa gauzatu ahal izeteko gure hiri eta herrietako espazio fisikoan, eta horiek erabiltzea, berdintasun baldintzak bermatuta. Kontuan izan behar dugu, erreklamatutako eskubidea ez dela segurtasunera mugatzen, baizik eta espazio batean bizitzeko sarbidera eta askatasunera zabaltzen dela, sozializatzeko, bere egiteko eta eraldatzeko, emakumen eta nesken interesen, nahien eta beharren arabera. Toki administrazioi dagokigu, beren politika publikoen eta hiri plangintzaren bidez, espazio publikoak emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko leku lagunkoi bihurtzea. Nazio Batuen erakundearen ekimenak, hiri seguruak eta espazio publiko seguruak eta alduntzaileak sustatzen du emakumeentzat eta neskentzat, sexu jazarpenik eta bestelako sexu indarkeriarik gabe, berdintasunaren aldeko eta emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko bizitzen aldeko herri itunaren hildotik.
Esparru horretan, Amorebieta Etxanoko udalak bere gain hartzen ditu konpromiso hauek. Era sakonean ezagutzea emakumei espazio publiko aukatzeko moduan hitzak, tokiko politiken diseinuan eta garapenean kontuan hartzeko. Lege eta politika integralen ezarpen eraginkorra bultzatzea, espazio publikoetan sexu indarkeriari aurrea hartzeko eta erantzuteko. Eta, era berean, gaitasunak, sentsibilizazioa, komunitate mobilizazioa eta beste estrategia batzuk garatzea. Aldaketak bultzatzea jarreretan eta portaeretan, emakumeek eta neskatoek indarkeriarik gabeko espazioez gozatzeko dituzten eskubideak bermatze aldera. Hori gauzatzeko, errespetuzko genero harremanak, genero berdintasuna eta segurtasuna sustatzea espazio publikoetan. Inbertsioak sustatzea. Espazio publikoetan, hautemandako segurtasuna errealari dagokionez. Genero ikuspegia ziurtatzea hiri plangintzan, emakumeen beharrizanak kontuan har daitezen. Berdin sarea tokiko jardunbide sare gisa indartzea, ekimenei eta jardunbide egokiei buruzko ezagutza trukea errasteko, eta hiri eta herri seguru eta inklusiboak lortzeko, emakumeentzat eta neskentzat. Beste erakunde eta administrazio batzuekin, lankidetzan aritzea, emakunde eta foru aldundiekin besteak beste, gizarte taldeekin, feministekin, ere, emakumeek eta neskek aukera izan dezaten espazio publikoa segurtasunez eta berdintasunez gozatzeko. Eskerrik asko Gainoa. Bai, Leire, zure daitza. Bai, egunon. 2003tik aurrera, emakumeonganako indarkeriari buruzko datua jasotzen hasi ziren. Zoritzarrez, datuak gorakadoaz, bai emakume eraiak, baita aurre eraiak kontutan izanik. Zenbaki onartezinak, 100 bizi proiektu baino gehiago erauziak, izen abizenekin, auzokideak. Izenak esan genitzake, baina baliteke gaur bertan, izen berri bat gehitu behar izatea. Urte honetan ere bereziki aipatu nahiko genuke, jai giroan emandako erasoen gorakada eta bereziki sustantzia kimikori gabeko ziztaden bidez egindakoak. Beldurra eta kontrola bilatzen duten erasoak. Hala ere, eraso bakoitzaren aurrean hau esalatu dituen mugimendu feminista saretu bat atera da kalera. Isiltasunak normalizazioa dakarrelako, onarpena. Eta aspaldi esan genuen ez gaudela egoera hau gehiago onartzeko prest. Urte luze hauetako lana izan da indarkeriari maskara kentzea. Ez da lau sororen kontua. Sistema patriarkal sendu baten ondoria baizik. Indarkeria matxistei buruz egindako makroinkestak datu larria maigaineratu zuen. Bi emakumetik. Batek indarkeria matxista pairatu dugu gure bizitzan zehar. Etxera noa senarra laster datorrelako eta etxean egotea gustatzen zaiolako. Nire bikote hoiak banketxetik diru guzti atera eta bere lanarekin lortutakoa dela esan dit, nik umeak zaindu bakarrik egin dudala. Eskote duen jantzia erosi behar izan dut, modak horretara behartzen hau eta. Ez du praka labur normalik aurkitzen, guztiek ipurdi erdi agerian usten dute. Nork ez du horrelakorik entzun, hau ere indarkeria matxista da eta sarritan ez diogu aurre egiten. Azaurako 25 hau beraz, indarkeria matxistaren alderdi desberdinak identifikatzen jarraitzeko eguna izango da. Ukitzeak, ahosko lizunkeriak, mezu eta adierazpen sexistak, janskera, jendartezaren erabilera edo lagun artea kontrolatzea, eremu publikoa, eskola patioa, jolastokia, parkeak, askatasunez okupatzeko zailtasunak, edo emakume eta gizonen arteko berdintasuna zuzenean erasotzen dituzten administrazio erabakiak. Bigarren estadio batean, exzesu erasoak eta eraso fisikoak egongo lirateke eta esparruri bortitzenean erailketak. 2022ko urte honetan gainera, atzerakada ekonomikoaren mamua aizatzen ari den honetan, inoz baina osenago aldarrikatu behar ditugu politika eta zerbitzu publikoak. Berdintasunen norabidean kokatu edo indarkeria matxistari aurre egiteko baliabideak ere oinarrizko behar izan bezala identifikatzen ditugu. Dauden baliabide eta proposamen egokiak babestu edo berriak sortzeko momentu aproposa da hau ere. Jendartea hau osatzen dugun guztiok konpromiso hori hartu behar dugu eta batez ere erakunde publikoetan gaudeno. Gutariko bakoitzari dagokigu egoera hori aldatzea, eguneroko zereginetan hasiz, gure inguru hurbilenean jardunez. Sarritan, gurekin batera elkarlanean edo tapotean dagoenari aurre egin behar genioke
matxista den guztia seinalatuz. Eta gure kasuan, erakunde eremutik jardunez, horretarako beharrezkoa diren baliabide tekniko, ekonomiko eta politikoak aktibatuz. Gure herrietan eta hirietan bermatuta, ez dauden heinean exigitzen jarraituko dugu. Guzti honengatik, indarkeria matxista gertakarietan funtzionamendu protokoloek erabiltzen dituzten mekanismo guztiak egokiak izatea da giltza. Beti ere, indarkeria mota hau pairatzen duten emakumeen ahalduntzea helburu duten ikuspuntu batetik. Horretarako, instituzio publikoez gain, gai honetan aditua diren pertsonen eta mugimendu feministen parte hartzea beharrezkoa da ezarritako protokoloekin lagundu dezaten. Eta azken batean, berdintasunezko etorkizun bateran txabiatu gaitezen. Formakuntza guztiak jada, jasoak izan beharko genituzkeen. Hori bai da pausu garrantzitsu bat. EH Bildun oso argi dugu indarkeria matxistari aurre egin ahal izateko ezinbestekoa dela berdintasun politikei beharrezko giza baliabide eta baliabide tekniko eta ekonomikoak ematea. Eta ildo horretan uste dugu ikuspegi feministarekin lan egin behar dugula, egunero eta eremu guztietan. Krisiak ez du aitzaki izan behar, arazo larri eta kolektibo honi aurre egiteko beharrezkoa diren aurrekontuen murrizketa edo izostea justifikatzeko. Eta horrezagatik, herriko mugimendu feministik antolatutako ekintzetan parte hartuko dugu. Eskerrik asko, Leire. Urrengo puntura pasako gara? Ez, bai, Alicia, zure daitza. Eskerrik asko, alkate. Este 25 de noviembre consideramos esencial ratificar el compromiso firme del contra la violencia de género y en defensa de los derechos de las mujeres. A pesar de los muchos logros conseguidos en igualdad, hoy, día a día, tenemos que seguir impulsando y reivindicando este derecho para conseguir alcanzarlo de manera plena. Así pues, debemos seguir trabajando para conseguir una igualdad efectiva en el ámbito laboral, en la disminución de la feminización, de la pobreza, en la construcción de una sociedad que valore y comparta las tareas del cuidado, en favor de la libertad sexual de las mujeres, etc. Y sobre todo en la erradicación de la violencia machista. Este trabajo en favor de la igualdad pasa por dar visibilidad a la importancia del papel de las mujeres en todos los ámbitos. El derecho a la igualdad, la libertad, la seguridad y la dignidad se quiebra en cada asesinato machista. Desde el Partido Socialista queremos reconocer a quienes cada día dedican su voluntad, compromiso, profesionalidad y acción en esta lucha por la libertad y la seguridad de todas las mujeres. Un año más queremos mostrar nuestro más firme compromiso en no dejar de trabajar hasta erradicar la violencia machista y hacer que nuestra sociedad sea segura y digna para las mujeres. Somos conscientes de que el camino hacia la igualdad y hacia una sociedad libre de toda violencia todavía es largo. Y esto hace nuestro compromiso y trabajo más urgente y más determinado. Los derechos se conquistan, los derechos se disfrutan, pero los derechos se defienden. Berdintasunaren betaurreko moreak jantzen ditut, gehiagorik ez, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Alicia. Bueno, 16. puntura pasako dugu, bale? Abenduen 3ko adierazpen instituzionala, Euskararen nazioartuko guna, Euskaraz zinegotziari, Amaia, zurea daitza. Egun on guztioi, heldu zaigu Euskararen nazioarteko eguna. 1930ean Eusko Ikaskuntzak ezarri zuen egun hau nazioarteko egun gisara. Lehen ospakizun egun horrek goiburu hau izan zuen. Lotza handia litzateke guk euskaldunok geure hizkuntza galtzen ikustea. Gerra Zibilaren ostea, 1949ean berpiztu zen Buenos Aireseko Lauro bat elkartean. Frankismoaren garaian Ipar Euskal Herrian eta Ameriketako zenbait lekutan ospatzeko beste aukerarik ez zen izan. 1995ean Eusko Jaurlaritzak eta Euskaltzaindiak bat eginik Euskararen nazioarteko eguna instituzionalizatu egin zen eta ordutik hona urtero ospatzen dugu. Azken hamarkadetan azkaldotu da gure testu ingurua eta aurrera egin du Euskararen normalkuntzan. Aurrera egin dugu hainbat arlotan. Hezkuntzako D ereduak eman dituen emaitzak nahi genuen bezain ona ez badira ere, ezagutzak gore egin du nabarmen. Gaur egungo gaztentzako euskara ez da arrotza, eta gehienek euskara maila polita dute. Aizialdean eskola ordu eskanpo,
Gazteek gero eta eskaintza zabalagoa dute euskarazko kultur eta kirol jardueretan, eta horrek lagundu egiten die eskolatik dakarten ezagutza sendotzen. Euskal Autonomi Erkidegoko administrazioetan ere oro har euskararen erabilerak gora egin du. Gure udalean, hain zuzen, zer hobetu asko daukagun arren, euskarazko zerbitzua bermatua dago eta herritarrak udalarekin dituen harremanetarako euskarazko autua egiten duenean euskaraz eskaintzen zaio zerbitzua. 2023ko lehengo 6 hilekoan Amorebieta Etxanoko udalak euskararen erabilera plana berria izango du, eta horren erronka nagusi izango da euskara lan hizkuntza izatea bai ahoz eta bai idatziz. Aleginak alegin, baina euskarak baditu oraindik bere ajeak, eta aje nagusia geu gara, euskaldunok, euskalistunok. Euskaraldian gaude eta euskaraldia euskararekiko konpromisoa hartzeko saioa dugu. Horize da eta dugun aje nagusia, euskaraz egiteko konpromisoa. Horize dugu erronka, euskaraz egitea, edonon, edonoiz, edonorekin lehengo hitzak euskaraz, eta ulertzen duenarekin ekin euskaraz, eutzi euskarari eta eusle izan. Aurrerantzean beraz, Amorebieta Etxanoko udal batza osatzen dugunok konpromiso hauek hartzen ditugu. Edonon, edonoiz, edonorekin lehenengo hitz euskaraz, eta Amorebieta Etxanoko udal zerbitzuetan ere konpromiso hartzea euskararen hizkuntza izan dadin eta behar diren baliabidea jartzea helburu hori lortzeko. Ekin dezagun ba euskaraz eta izan gaizten eusle. Eskerrik asko, Amaia. Hurrengo puntara pasako dugu. Eskariak eta galderak, eskaririk, bai bego. Guk talde modura, aste honetan, kanpotik jakin izan dugu, gizarte ekintzako teknikariak bere lan utzi duela eta beste batek ordezkatuko duela. Beginunez balitz ere eskertuko genuke hurrengoan honen berri, ez? Gainera batzordea aurreko plenoa baino astebete lehenagora aurre ikusten diren enean, abisatuko aldin balitzaigu, eskertuko genuke, beginunez baldin bada ere. Ezaigu komunikatu agian gizarte ekintzako arduraduna okupatu egi dagoelako iniziatiba publikoko ekimenez baliatuz kanpaina edo aurre kanpaina elektoralean zentratu egia igual dago eta igual pasatzea posible izango zen. Dena den hemendik esan nahi duguna da alor hau fiskalizatzen jarraituko dugula eta espero dugula ausentzia honek inolako gizarte alorrari dagokion esparruan inolako gabeziarik suposatzea eta nola ez, eta jaukerarik espaldin badaukago aurrez aurre egiteko ere Gemaren lana goraipatu nahiko genuke. Eskerrik asko. Bai, bego eskerrik asko, egia esan da, pase ben jaku, eta, azkenean batzutan horre gauzak gertatzen dira, egia esan da, badakizue, beraz egoeretan egoan, aspaldi eskatu eban bere plazara bueltatzeko, prozesu oso luzea izan da, ze hor, zabaldu behar izan da, pertsona arlotik, eta, gertatu dana, parkamen eskatu ez jatzuelako komunikatu, eta, eta lasai, zinegotzia lanean dau, ni oso pozik nau, jardunean ikusten dut egunero, eta espero dugu gauzako lan jarraitzea. Barkatu, ez genukan inolako berririk, ez Gemaren egoerataz ez ezer, eta azken batzordea ez dugu, eki ez egolako ezer tartatzekorik. Nik esan guri zendu dana, bere egoera, lan egoera. Azken finean, bera, baina zu jakin beharko zeunke, behintzet, bera egoala en Comisión de Servicios egoazen postuan. Orduen, berak horre eskatu du, bolondrez, bere postura bueltatzea, beste barik. Bai, baina agian igual batzorde baten, esan marko zan, ez? Eskatu duela ja, Bai, horre erantzun dutxut, leire harin hau. Erantzun dutxut, bai, errazoia dugu zula, esan beharko jakoan, da esango dala, beste barik. Parkatu handoni, baina azken aspaldian oso ohikoa izaten ari da
Ze ondo dago barkamena eskatzea ondoren, baina dauden ekimen publiko guztietan gurekin bederen ez da kontatu. Eta oso ohikoa izaten da ondoren barkamenak eskatzea. Ordan, ondo legoke aldez aurretik ere barkamena eskatzeko beharrik egon ez egotea eta kontuan hartzea gu ere udal honetako talde eta partaide ere bagarela, beste gabe, Kostako jatxue, alkate bat topetie, nik moduen kontetan duten oposizio guztitzegaz. Kosteko jatxua. Bego, da enoa sartzen estadia guztietan, egiz da. Zaten, Andoni, ez noala hori kuestionatzera. Eta ez dodala hori kuestionatu momentu baten bez. Venga, beste galdera bat. Orduen bukatu txate emango dugu udal batza. Eskerrik asko guztioi. Parkatu, bai, herritarrak, a ber... Bai, bueno, ni hasierra reginaz, Eubako biztalie, eta ni hemen azaltzean atorrena, ez da udaletxo antale lengo aldiz azaltxotena, bai plenoan, baina nik ekainaren 2008 batekoan, eta irailan ere, hazen bitartez, hemen azaldu bioten dana, azalduten euken, eta jaso dutena da silentzio administratibo. Esaten dana erderaz, bai. Orduen, nik gureko neuko azaldu, Erkolesko eroduako biztali dekogun erasoa Franorrekin. Eta ia udaletxonek zer egin behar duen, ero guk ertar moduen zer egin dezakegun, ero zuek zer egin behar duen. Enpresa horrek, nire ustez, ero gure ustez, zarataraudia ez du betetzen. Ez du betetzen, ni un dia del año. Eta ia udaletxea zer egin behar duen. Zekaro, esango duzu, esango dute eurek, normatiba betetzen dutela. Eta nik, seguro no, papeletan betetzen dutela. Baina esango txu eta azkenengo bide retorri zela eiken neurketa bat, de sonidos, horako enpresa espezializatu bat, fragmentadores casualidades, amateute. Ta gero, como vienen avisados, la forma de trabajar y de soltar los coches y de soltar la chatarra no tiene nada que ver de cómo trabajan a diario. ¿Bai? A diario tiran como les sale de los cojones, eta egune inspekzioa dekonean, suave, manejeten dabe. Eta hori egunero da. Goiziko zazpiretan fragmentadori izotzen da benean, nire guztuko izate ipinti horre dezibeliometro bat, o lako parate bat, ia zenbat emoten dauzen. Normatibia ez dago betetzen ziur, eta gure gonuke jakin udaletxe horri buruz, zerrengo dauen. Horretaz aparte, beste arazo badeku. Horre, zuek nik abe zornotxan denporak itxi dara mat bizitzen, baina, bueno, hor, enpresa horretan zute handiak egon dira. Eta nik hemen data batzuk emongo txue. Iraiak 2008 bateko, iraiak 30. Eguardiko 12. Leherketa, kriston leherketa. Egun berdina laurak eta 10. Kriston leherketa. 2022, ekaina 6, 6 amargitxi. Arratsaldeko 6 amargitxi. Leherketa. Urriak 7, 11 eta 12, leherketa. Azaroak 15, ondia lagunbi. Esaten da mobil. 12 bosgitxi, kriston leherketa. Leherketa hauek, danak municipalai abizauta dauz. Honen leherketa dauz dokumentaute, ni egon nazen atxien. Honetaz aparte nire nazen nire egon, betaz abertzen bat egon dizan. Orduen, horri buruz bez, nik municipala ditxotxetenien esaten da, bai, informaukot. Orduen gureko nuko jakin, horrek informe deko zuezan gobernu taldeak, ero zerren bizuen horre leherketa buruz. Etxedanak temblau iten dabe. Vale, horre beste gauza bi. Eta gero beste gauza bat, eta honi buruz bai egin nuen berba, bai konsejal bataz amengoaz eta bai teknikari bataz, errepide generaletik Franorrera dekun errepidea. Hori udaletxena da, espanauko konfundi dute. Eta dau, jota, baina ustute. Jota ustute dau. Hori zornotxako edozen kaletan egongo bazan, ezen duen onartuko. Ezen duen onartuko. Eta ni egon nintzen konsejalaz berbetan, egun berdinen, eta
momentu bat, ez eskertzeko da, bildoa esan brigadakuek, a las 2:30, baina galipoten frío botaben. Dano dakigu, el que sepa un poco de obra, es que el galipoten frío, para eso no vale para nada. Eta orduen, nire gauzi da, guk, herritar moden, ero zuek, gobernu talde moden, edo udalitze moden, zer egin behar dezuen enpresa honi buruz, edo zagareti buruz, kaminari buruz, leherketei buruz, leherketek, egun ematen, claro, se dicho su municipala y te has hecho, ¿hay heridos? Digo, no, de momento no, el día que haya heridos no podré llamar. Orduen, gureko neuke jakin zer egin behar duzuen, ero informate zauzien, ni silencio administratibo jaso dut arte, orduen, ba hori. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo eskarra zuri hasier. Bueno, es que, Fragandoren ibilbidea oso luzea da. Ni bertakoan az, eta txiki-txikitatik jaso izen da, handauzen bai leherketak eta bai zuteak, eta zutea handia egon dira. Atara kontuek, Espainia guztiko, estatu guztiko, telediario guztia zabaldu genduzan urte baten. Horren gainean udalak alegindu zan, eta epaietara eraman eban enpresa, eta zoritxarrez galduen gendun. Zoritxarrez, guk uste gendun, lortuko gendula enpresa horren jardurea ekitea, baina ezin izan posible. Eta badakizu, derrigorrez, legea bete behar dugula, eta epaiak ezaten oskuenien galu dozu, eta sakabo. Horretaz aparte, leherketak jarraitzen dire, kompetentea hor gobernua da, eta guk egingo dugune da luzatu gobernuari, dauen arloari, zer leherketa gertatzen dan. Eta aukera balego berriro be, enpresa horrek ez deulako betetzen beste ibilbide bat zabaltzea, zabalduko dugu. Hori enpresari buruz. Kaminoari buruz, kaminoa ondo ez dau, baina hain txarto bestau. Hain txarto bestau, ni sarri joetenaz. Bai, ni sarri. Ni eguneroz, baina astero fijo. Agorden badakizelan dauen kaminoa. Dana dela, kompromiso hartzen dugu, hobetuko dugula. Kaminoa konponduko dugula. Segundo, nik badakite udaletxonek eia bala esfortzua enpresari izteko saiatzen, baina ez da nahikoa. Nire ustez, nik hemen hartzen botoin, eta zuri hori mikrofone lapurtzen botxut, y me detiene el municipal ese que está ahí, y por defecto de forma me libro, no me da bula biche retorteko y robarte otra vez. Si te robo otra vez tendré otro procedimiento, está. Franorren nire ustez gaur egun ez du betetzen nada de lo que le puso el gobierno vasco, las condiciones. Eta ni posternaz, esati oin gobernu vasco leherketi buruz eta ipintia, baina prubape bai, tristura sartzen zata, ni gaur egun ona etorri berri izana, hori jakiteko, ze nik eiote, hazen egon nazpila bider. Bibider egona, soin beste bat sartuot. Eta hona torti, silencio administrativo sobre un tema que explosiño no sarte aguantau bios. Ero zerren bio explosiño bat. Leherketa dauzenien, eridua dauzenien orduentxe periodikoetan urtengo barrio Espainia maila osoan. Hori gurote zan. Ez, argi dau. Eta argi geratu da zier, eta badakizu, jardungo dugula horreri buruz. Mai gainean jarri dozu zen gai bizekaz, eta hurrengoan zoz kontatuen behar bada, mesedez esan nigaz jartzeko kontatuan, eta nik jarriko naz kontatuan. Eta berri emoteko zelan duazen gauzak. Bale, azier. Bai, hurrengoa. Egunon, hablo en herdera, me vais a entender todos. Bueno, yo iba a comentario, viene muy bien a cuento, porque es la participación ciudadana que se ha comentado aquí. Pero me ha quedado muy claro que hay carencias, aunque Andoni ha dicho que no vamos a encontrar otro alcalde, pero creo que la vida municipal forma parte en su mayoría del 90% de nuestra vida. Y si trabajamos en Amorebieta hasta el 100%. Creo que es muy importante que haya más participación ciudadana, aparte de esos 260 que han hecho el escrito, y me remito también al jueves pasado, por ejemplo, que estuve en un encuentro con Unai Rementería,
diputado general por Vizcaya, que se hizo en Durango, del Durangaldea. Me pareció buena la iniciativa, que bueno, también se podía... En un principio pensé, digo, pero si la participación ciudadana más o menos está dentro de los ayuntamientos, puede recoger todas las cuestiones de la ciudadanía del Durangaldea. Pero bueno, en cierta manera también tengo en cuenta que puede haber un 35 o un 30%, 35% de abstención que no está recogida ahí y que no está de más que el ciudadano, lo mismo que está haciendo una irrementería en diferentes zonas, comarcas, que también se haga a nivel municipal, que a nivel municipal también se haga más encuentros para que no pase lo que pase en EUA, los proyectos del polideportivo, que me ha quedado también muy claro, y hay veces que hay que frenar cosas también, y que la ciudadanía toma más parte en la vida municipal, para muchas cuestiones, claro, porque la vida política, en cierta manera, por la ciudadanía no se mete mucho por miedos o por lo que sea, pero es bueno para el político municipal, el local, etcétera, etcétera, que la gente participemos mucho más. Gracias, eskerrik asko. Ez, eskerrik asko zeuri, bona etorte gaitik, eta zure ideia plazaratzea gaitik, eta, bueno, ados zuke esan dakoagaz, eta parte hartzea bermatu behar da, eta zenbait eta parte hartzea handiago izan, noski herriak aurrera eramango diren proiektua, babestu hau egongo direla. Besterik? Bai. Barkatu, Andrea, segundutxo bat. Ni joan behar naiz, errespetu falta bat da, baina... Lasai, Alba, mesedez. Badakit. Eskerrik asko. Juan, bai, zurea daitza. Bai, egunon danori. Hoy es 25 de noviembre y infelizmente no tengo nada que celebrar. En primero, lo siento por las mujeres que están bajo tierra y las supervivientes de violencia de género que la estamos siguiendo pasando canutas con la administración pública. Galdera Bat, ¿por qué el gobierno vasco van a vender 2.000 viviendas en Vizcaya hechas entre los años 2000 y 2004 porque han perdido la calificación de vivienda de VPO, o sea, vivienda de protección oficial? Eso ha salido en el correo y luego entré a la página del gobierno vasco y realmente es verdad. Estuve mirando también la normativa vigente sobre el tema de viviendas, ¿no? Tenemos en el pueblo, ¿sabe cuántas personas necesitando de viviendas? Pero un montón. Ha salido de los ayuntamientos, han venido a vivir en Amorebieta muchísima gente de la zona de Bilbao, de Durangaldea, sabiéndose que en el pueblo hay gente pagando alquileres por superior a 650 euros mensuales, viviendo sola, porque el propietario no deja empadronar a una persona, no se puede subarrendar una habitación, lo que hay. Por otra parte, también vengo a discrepar por el tema de Iserbecoa. 8 millones de euros para hacer un polideportivo nuevo, Berría. O sea, ¿a dónde vamos? El año pasado estuvimos hablando de este tema en el barrio en Oguenbarrena, que el polideportivo de Iserbecoa es que no se va, es que no lo van a tocar, lo siento mucho. Es que vamos a agarrar a Iserbecoa. Lo único que tenemos en el barrio para que nuestros mayores, que yo también me voy a hacer mayor, para que nuestros mayores vayan a hacer la gimnasia, para que nuestros mayores van a, charlar. O sea, no solo estar en la gucia de la calle Gudari, no. Hay muchos mayores que van ahí a hacer la gimnasia. Hay muchos mayores que van ahí a charlar, porque otra cosa, muchos de nuestros mayores están muriéndose solos en casa. ¿Por qué? Porque todavía no han firmado el convenio de las ayudantes de ayuda a domicilio. Y eso me gustaría saber el motivo. Ya sé, sus señorías, que aquí la potestad no tenemos casi nadie. O sea, primero que tiene que mandar el dictamen a Bilbao, de Bilbao el dictamen va a Madrid, y así y volvemos al mismo rollo de siempre. Llevo empadronada en este pueblo 19 años. Arcaiz, ¿no? Ha sido, ¿cómo se llama? Profesor de mi nieto, Ander. Sabe todas las... No, el de la REA. Sí.
Eso es. Ha sido tutor de mi nieto, sabe todas las penurias que hemos pasado. O sea, y vamos a seguir con el mismo tema. No hay vivienda de emergencia social en Amorebieta Echano. Por ejemplo, si una mujer es maltratada, ¿la llevan directamente a un piso de Diputación fuera de Vizcaya? ¿O no podemos meterla en un piso como hice yo en el año 2013 que iba matando a mi vecina dentro de casa? Bueno, ahí lo dejo. Ondo izan, eskerrik asko. Bai, eskerrak zuri, ni bakarrik udal kompetentzia dien kontuak erantzungo dutzuaz besteak ez diez nire eskumena, eta ziurazki gainera ez dekotiko informazio gokizena. Noski udala badekola emakume batek jasatzen duen indarkeria, etxe bizitza bereri babesa emoteko. Eta bestetik, gaur egunien pertsonal duen gimnasia ez dere egiten izerbekoan. Egiten dere zelai eta zentroan. Jakin deizun batipate, lehen egiten izerbekoan eta oini zelaietan egiten dere. Baina, bueno, etorkizunean gure badere izerbekoan egitea ez da gongo arazorik. Eskerrik asko. Bai, eza. Gureko neuko eskatuan anerkolezen, ia posible izango zen, zeleko sobran deku, ez gara zei erosazpi irudien da, gara zei erosazpi etxe bizitzaro, eta ez deku birziklatzeko kontenedor bapez. Ez deku ez paperik, ez bidritxorik, ez plastikorik. Dekuz kontenedor bi, hausoke eguntzentzako. Orduen, nik kotxen sartu itxuaz, tengo que cruzar el camino, ir al otro lado, eta etxar. Baina jentik ez da biten hori. Eta lekue, sobra ipintzeko kontenedor bat bakoitzen abentxet. Eskerrik asko. Hasi eraintzat hartzen dugu, teknikari abidaliko dugu, eta erantzuna emango zaituzue. Besterik, bukatu txat emango dugu gorko udalbatza, eskerrik asko guztioi.